Esautu ditunak. Eta, baina ja, aiatu zan momentu bat, ezin gendu laola jar. Aiatu zan momentu bat, ezin gendu laola jar. Zeon alde baten, baina joan litzian haiek. Eta beste aldeak gelditzen zen. Eta ordu jarri gendun alde baten bakarrik. Eta geho, beste litzean, terek esan zian. Zian oso ama eta bi alaba. Oso zaila. Eta zatzian ere zuzea gure tartean labaz diploma da. Eta joan beharko zea. Ia konbentzitzen dituzun, ez da? Eta joan ditzan. Eta gelditu zian, bueno, ez izin iztuta. Eta orduan ezak gendun, guk bilatuko gendula etxea. Eta eman ingok gendula. Klaro, baina etxe hori erosi egin behar zan. Zuek jarri zenuten danon artean jarri zen duen dirua etxe hori erosteko, trukea egiteko. Guzti hori ez da broma, Ez baino ingendun. Eta geho itzan, eta ingendunean lehenengo jarri gendun esku baten ikastola, eta geho beste bialdu gendun, bialdu. Bai, aldaketa egin zen duenean. Joan zenean, orduan hartu gendun dana. Eta obratako ez getuke problema izatik garen, zenarra eta Nikola Madaregan bitarten, dana egiten gendun. Osea, hortan ez zitzaigun kostatzen.